Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 7:20 diren honetan, Salaberriak eta Zubizarretak Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko B serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako B multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito zen Salaberria, baina Zubizarretak pronostikoak hautsi ditu 22 eta 18 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, batetik Iker Salaberriak gaur sartu dela txapelketan, binakako B serie txapelketako txapeldun izan ostean, Zubizarretak berriz lehengo astean Eskirozen aurka Tolosan partida oso gogor bati aurre egin behar izan zion, baina azkenerako aurrera atera zuen eta horrek ligaxkan sartzeko eskubidea eman zion. Partida hasieran Salaberriak gehiago izan da, sakearekin egia da ez duela asmatu, Zubizarretak ere bere efektoekin eta min egiten zion, baina hasieran Goizuetarra oso inspiratua ikusi dugu, tanto amaitzeko erraztasun handiarekin, kolpea gehiago luzatzen eta Zubizarreta apur bat gehiago sufritzen, ez? Defentsan egoki, baina gero erasora joateko aukera zuenean pilota dezente galdu ditu eta horren ondorioz 5-2 aurreratu da Salaberria. Hala ere, tantoak aurrera joan ala pixkanaka iraitzere bere onera etortzen hasi da, 5-0 barkatu aurreratu da, hor bere efektoarekin eta oso bereak dituen jokaldiekin tanto batzuk amaitu ditu, sakearekin ikeragarri asmatu du, ikeragarri lehen zatian Zubizarretaren gako nagusia sakea izan da, asko arriskatu du, lauko arrastoaren mugan ateratzen zuen, baina bazekien Salaberriari irabazteko asko arriskatu beharra zeukala, mugan jokatu, esan baitaiteke Salaberria fisikoki Zubizarreta baino gehiago dela, eta horregatik iraitzek funtsezkoa zuen sakearekin asmatzea eta eraginkorki. Eta alaxe egin du. Oso eraginkorra izan da lehenengo saketik, eta horren ondorioz 12 eta 7 iritsi dira lehen etenaldira, Salaberriaren zatera bat aldatu da norgehiagoka, eta bazegoen, galdera ikur hori edo ea Iker Salaberriak nola erantzun gotezion bigarren zatiari, ez? Izan ere, 4-5 tanto kerrezpaldimanago sakez sartu dizkio Zubizarretak, eta hori beti beste pilotariarentzat, aurkariarentzat kasu honetan, oso zalantza handiak sortzeko moduko egoera da, izan ere Salaberriak ezpaitaki sakean non kokatu, eta hori Zubizarretak oso ongi egin duela ere, bigarren zatian borrokatu du Salaberriak 12 eta 16 hurbildu da, gero baina 18 eta 15 iritsi dira bigarren etenaldira, hor oraindik ere Salaberria bizirik zegoen, baina gero 18 eta 16 aurreratu dire, 18 eta 16 ere aurreratu da Salaberria, baina hor jarraitu du ongi jokatzen, jada biak nekatuta, fisikoak ere asko esan zezakeen, baina Zubizarretak pare bat tanto eder egin ditu, Salaberriak behar bada ez du asmatu, eta Zubizarretak galdutakoekin biziraundu bere tantoi dagokienez, eta azkenerako 22 eta 18 aukera izan du hurbiltzeko Salaberriak, baina ez du lortu, eta azkenerako Zubizarretarentzat oso puntu garrantzitsua, hala ere Salaberriak aukera handiak ditu hurrengo fasera sailkatzeko. Esan bezala, Zubizarretako 22, Salaberriak 18 Iruñan.